Gainera tartetxo hartuko dugu Eneko Iturberekin, straight edge mugimendua ezagutzeko, nolabait punk mugimendutik eratorritako hedonismoa eta autosuntxiketa baztertzen duen mugimendua. Beraz, menu osoa gaurko ostegun hontarako ere. Eskerrik asko zuri, Beli. Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta egunon ekipo, zer moduz? Egunon entzuleok eta egunon mundua. Egunon Goiuri eta egunon Inigo, erritmo honean hasi gara, Noski, gaurko programaren erritmoa oso berezia da. Gaurko egunez, 20. mendeko bateria jotzaile garrantzitsuenetako bat jaio zen Gene Krupa. Mila 1909 jaio zen Gene Krupa. Krupa Amerikako jazz musikari ospetsua eta eragin handikoa izan zen, baita big bandetako bateria jotzaile bikaina ere. Bere jotzeko estilo energetiko eta bikainagatik ezaguna. 20. mendean eragin handiena izan duen bateria jotzailea dela uste da oroar. Eta logikoa da horrela izatea, historiako lehenengo bateri jotzaile bakarlaria da. Eta antzerkian, mai? Nork esango zenuke aldatu zuela erritmoa antzerkiaren historian? Iraultzaile dezente egon dira antzerkiaren historian, baina gaur Molière aipatu behar dut zalantzarik gabe. Jean-Baptiste Poquelin, Molière deitua, Parisen jaio zen 1622an. Forma dramatikoan sortzaile handia eta bere antzezlan gehienetan paper nagusiaren interpretea, Molièrek komediaren hainbat baliabide usteatu zituen. Ahozkoak, keinuzkoak eta bisualak, egoerakoak, eta komedia genero guztiak landu zituen, fartxatik karaktere komediara. Entrenemendu inozoetara mugatzetik urrun, bere komedia handiek kolokan jartzen dituzte gizarte antolakuntzaren printzipio ongi finkatuak, polemika ozenak eta zirkulo debotoen etxaitasun iraunkorra piztuz. Nartuko zuen legeak, hau da gure, borroka garaian, beti pirateraka utzi bakean. Bira eta tira gugargi daukagu guztiok herrira, osoan hasia luzatu zariak, ateak apurtuz aurrera begira, ilusio berriak talegi. Badira, bizi diren gizartaren erritmoa aldatzeko gai izan diren pertsonak, ez duzu uste? Adibidez? Adibidez, Rosa Luxemburg. Rosa Luxemburg 1919an erailtzuten. Bere pentsamenduak eta aktivismo politikoak arrasto sakona utzi zuten nazioarteko sozialismoaren historian. Langileen eskubiden alde borrokatu zen eta gizartearen eraldaketa erradikal baten alde egin zuen. Pentsalari humanitario gisa justizia sozialaren, emakumen emantzipazioaren eta klase ahulenei eragiten zieten injustizia sistemikoen kritika nekaezinagatik zen ezaguna. Luxemburgek azken hitzak ezagunak dira. Hilaurreko arratsean idatzi zituen, bertan Masengan sinesten zuela idatzi zuen eta lehenengo alaberanduago iraultzak irabaziko zuela adierazi zuen. Izan nintzen, banaiz eta izango naiz. Rosa Luxemburg, Rosa Luxemburg, Rosa Luxemburg, Rosa Gizarte baten paradigma aldatzen duen beste pertsona bat ezagutzen dut. Bai, zein? Pista bat emango dizuet.
Amets bat dut. Pista horrekin pertsona bakarra izan daiteke. Martin Luther King. Luther King Atlantan jaio zen 1929an, 1955etik, 1968an erail zuten arte, eskubide zibilen mugimenduko bozeramaile eta buru agerikoena bilakatu zen. King ezaguna da eskubide zibilak indarkeriarik gabe eta desobedientzia zibilaren bidez aurrera ateratzen saiatu zelako. Eta 1963an Washingtongo martxa historikoa etorri zen. Etnia desberdinetako 1.400.000 pertsona baino gehiago hartu zuten parte ekitaldian Lincoln Memorialaren urretsetatik Mall Nazionalenaino igerileko inguruan. Garai hartan Washington DCren historiako protesta topaketarik handiena izan zen. I have a dream! Live out the true meaning of this creed. We hold these truths to be self-evident that all men are created equal. Amets bat dut, Amerikar oratoriaren historiako diskurtso honenetarikoa dela esan daiteke. Martxak eta bereziki Kingek egindako hitzaldiak eskubide zibilak estatu batuetako erreformen lehentasunen artean jartzen lagundu zuten, eta 1974 urteko eskubide zibilen legea onartzea erraztu zuen. Ametsak, baurrengo protagonistaren filmak ezagunak dira amets moduko sekuentzia, erritmoa, surrealismoa, irudi bitxi eta soinu zainduarengatik. Urtebete igaro da David Lynch hiltzenetik. Eraserhead, Blue Velvet eta Mulholland Drive filmengatik zen ezaguna, baita Twin Peaks telesaiagatik ere, baina bere jarduera artistikoa pinturara, publizitatera eta argazkigintzara ere edatu zen. Eta baita musika ere, beti bere estilo pertsonalarekin, The Big Dream diskoan entzun daiteken bezala. The silver moon, going out real late, and out of the darkness they come. Like last night, only more. One shaking in that little silk dress. Duela urtebete David Lynchen familiak bere heriotza iragarri zuenean adierazpenaren aipu batekin amaitu zuten. Begiratu donutari eta ez zuloari. Epitafio ederra, amets bat dirudi. Amets moduko sekuentziak. I have a dream, The Big Dream. Amesten jarraitu nahi? Noski jo. Primeran bazuekin, Dreams. Ondo ekarria inigo. 2018an hil zen Dolores O'Riordan The Cranberriesen abeslaria 46 urte zituela Londresko Hilton Park Lane hotelean. Dolores Irlandar abeslaria eta musikagilea izan zen, indie eta rock alternatibo musika estiloetakoa. Ahots erregistro melismatikoa zuen eta The Cranberries taldeko bokalista izateagatik lortu zuen mundu osoan ospea. Billboard aldizkariaren arabera, musika alternatiboaren ahots ezaguterra zena izan zen eta garai guztietako emakumezko artista aipagarriena. Aizue, baino zein jakintxoak garen, gai guztitan adituak gara, ez da? Baditugu gure trikimailuak ez pentsa. Bai, eta gaur trikimailu horietako batek 25 urte betetzen ditu. Ez dut ez zer ulertzen, gaur Wikipediak 25 urte bete ditu. Wikipediaren ingelesezko bertsioa entziklopedia askea 2001ko urtarriaren 15ean sortu zuten Jimmy Walesek eta Larry Sangerrek. Eta interneteko referentzialanik handiena eta ezagunena da. Eta zer esan nahi duzue, Wikipedia erabildugula irratsaioaren sarrera idazteko? Baizea, beti bilaltzen dugu egiata. Egia bilatzen Hauzan gure jobia, sistemari fobia Bia nahi elkartuta, migre gure eskoria Ez teu bilatzen fama, ez dare gloria Baino bileten bat eroitze bakamo mailoba Machismoa, ez teu
Hemen egia den gauza bakarra da, gonbidatuei esker programan erritmo ona izango dugula entzuleok. Akaitzara sola etorriko da, 2025 aldaketa klimatikoaren inguruko lerruburu nagusietaz ariko gara. Elisabet Mejutorekin ere hitz egingo dugu. Lazkaotik Bartzelonara eta Bartzelonatik Oltzetara stand-up komediaren bidez. Robat Dal da urtengo aukeratua Jurretako eskerroneko jardunaldi literarioetan. Ziortza onaindiari esker, ekitaldi honen xehetasun guztiak ere zagutuko ditugu. Erritmo ona daukagu, amets asko ditugu, konpainia honean gaude. Ba honekin guztiarekin hasi egingo gara, edo zer? Noski baiet. Utzi gure bihotzak danborren, timbalen, bonboen eta txindaten erritmoan taupaka. Sar gaitezen ametsen erritmoarekin trantze batean. Egunon baketa zaleok, urtarriak 15 ditu gaur eta osteguna da. Ongietorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuegin entzuleok mai Gorostiaga pozo egunon! Txas, haupa krupa egunon guztioi! Eta zuekin Goiuri Zeizarrandi egunon! Egunon! Izketan ari den hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1107 du goizak 10:21 minutu 3 segundo barru. Urtarriak 15 gu 3 Laister lau izateko asmotan eta hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko intentzioarekin. Ongietorri guztioi, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Zure parean duzu telebista itzalita zen, ingeran ikusi duzu zure itzala itzaltzen, argia eta iluna dena berdina zen. Goizeko 11:23 minutu izango dira segituan eta nostalgia puntu bate jodit esatean gaur 1107 bigarren kafea osatzen ari garela eta oroitu naiz gure 1000ean txidalekun esan ezinekin egin genuen oraindik kantuaren bertsio honekin. Ez dakit behin betikoa den hemen ordenagailuan askar batean topatu dut, baina hala dio oraindik beka 1000 honek beharko du izan. Nola utzi nintzen Enuen jakin noreto egiten Oker espanaiz, Eiren Maia eta Pablo Zurutuzarekin. Bai, noski. Enuen jakin noreto egiten Eta bide batez esan ezinen entrevista akustiko hori Laister agendatu beharko dugu Goiuri. Alduz uste. Zerrenda luzea daukagula itzorduak jartzeko eta dena itxeko egiteko eta jendeak bere denbora eskaini behar digun oskiz, askorekin hitz egiten dugu eta bai joango gara eta gero ez dugu lortzen hola data bat topatzea. Bai, kosta egiten da, baina lortuko dugu.
Maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurkoa, Mai Gorostiaga Pozo, zein da zure maite duta? Bueno, bakizuen liburuak maite ditu dela, maite dut irakurzaletasuna, baino ez dakit, matiz bat, benetako irakurzaletasuna. Nola? Bai, benetako irakurzaletasuna. Aste honetan pasa zait trenean jun eta ikustea, guain dela da urteola jarri zan modan, ez dakit entzundakoa daukazue, performative reading, osea, itxura egiteko. Bai, ospetsu batzuk hasi ziren, izugarrizko totxo, liburu potoloekin argazkiak partekatzen saretan, ez? Eta orduan batzuk hasi ziren trenean, metroan, autobusetan, igual Dostoievski edo Kant libururen bat, baino argi eta garbi dago bere begira da ez dagoela, osea, ez dakit, ez da sinkronia ez dagoela, irakurketarekin, eta 10 orri bat batean pasatzen, edo inkluso kasu batzutan liburu alderantziz, ez? Benetako performative reading, eta ikusi nuen horrelako bat aste honetan, eta gogoratu nintzen horrelako moda sortutakoa eta bar, eta esan nuen, ze polita benetan irakurtzea, irakurtzale izatea, eta gozatzea, edo zein liburua, motza, luzea, potolo edo argala. Jarraitu irakurtzen, maite zaituztet irakurtzalek. Jakin hobeto egiten, oraindik gogoan dut nola utzi nintzen, Goiuri ez izarandi eta zure maite dut azin da? Nere maite duta da improvisatzea. Ez horrela antzerkian, ez holtza gainean, atzo arratsaldean gertatu zitzaidan, hemen ordu asko pasa ondoren nik ez nuela etxera joateko gogorik banekielako, etxera joan ezkero etxean ere ordenagailua iriki eta anarituko nintzela ordenagailuan gauzak egiten, edo tontakeri begira, baino behintzat ordenagailuaren aurrean. Ez nuen denbora girik ez ere, ez dakit, arropa zaldatu eta kiroldegira joateko, edo horrelako planeik egiteko, ze handik gutxira bilera bat nuen, baino nuen ordu bete, hola solte esaten nuela, eta zer egingo dut. Eta orduan, Iñigori esan nion, ez nuela etxera joan nahi, eta Iñigok esan zidan, nik furgonetaren bila joan behar dut, eta gero eudaltzainen gana, eta ez dakiz zer, eta antxo joan ginen, paseatzera herritik Iñigok egin behar zituen enkarguak egitera, eta sentitu nintzen, nintzela horrela txakurra Iñigok paseatzera atera zuen txakurra Bitor nintzen atzo, baina hori zen behar nuena, eta ze gertatu zen? Paseatzen ari ginela, topatu nuela, nire beste lagun bat, eta beste lagun horrek, esan zidala, ni ere libre nago, tal, eta orduan Iñigok Bitor hartu zuen, eta Bitor utzi zion beste lagun honi? Ez, markatu. Ni agardurat egin behar dut. Ze txakurren inguruan zerbait badakigu, da eurekin inoiz luketela egingo. Eta Goiurik ni abandonatu egin nintuen, lehenengo gizasemeak garagardo bat eskaini zion momentuan. Beraz, zu hain txakur, hainuke esango zarenik, baina tira, polita izan zen. Eta kontua da, hori dena sortu zela improvisaziotik. Ero azkenean, egon nintzela ez nuela nik uste, nire lagun honekin, egon nintzanik atzo arratsaldean zerbait hartzen, eta horrela hitz aspertuan, eta izu, jokaldia oso ondo atera zitzaidan, paseo txiki bat, gero tabernara, eta gero bilerara, eta horixe sortu zen improvisatzagatik, ze batzutan badut joera, eguna antolatzeko, 7 egingo dut, 8 egingo dut, 9 eta dena antolatzeko, eta atzo etzegoen antolatuta, eta politia izan zen. Otzak estaltzen du nire gorputzagur, esandakoan utzi dena alboan bakea. Nik baditut hola maite dute elkartu batzuk, bata bestearekin lotuta gainera. Maite dut musikak Iruñea pixkat berdeskubritzen lagundu didala. Ze gauzak nik Iruñan ikasi nuen, nire ikasketen lehenengo 3 urteak. Gero, horre hasi nintzen aurrera atatzera. Eta egun hauetan, grazia egiten dit jendeak esaten duenean, zure 2016ko argazki bat igo, eta 2026a da pixkat 2016 baif, eta nuntze honden zu, eta nik pentsatu duen, nik karrera bukatzen. Ni 2016an orduantxe lizentziatu nintzen, Goiuri. Zu noiz lizentziatu zinen? 2016an. Ikusten duzu, garaikidea gara, Goiuri. Garaikidea gara. 10 urteko alda dago gubion artean. Garaikideak eta garakideak ere bai.
kontua da, bueno, nik ikasketak amaitzeke utzi nituela, eta ja lanean hasi nintzen, telebistan, irratian, auta beste, eta hor, stand-by da 2016an bukatu nituela ikasketa horiek. Baina, nik Iruñarekin nuen amodio erlazio bat izan. Tolosatik irten, ere, bueno, esango nuke krisi personal batean, eta ziurrenik gaurko ikuspegitik, lehenengo 2 urte haietan depresioaren bueltan, eta nik oso Iruña hotz, erdaldun eta arrotza ezagutu nuen. Eta urteen bueltan, ezagutzen aritu naiz, duela urte batzuk, beste Iruña bat, ez? Eta bueno, jende ezagutu dalako Iruña, baina neurri handi batean ere, kontzertuak jotzea egokitu zaidalako eta deskubritu ditu dalako, ez dakit, katakrak bezalako lekuak, edo laba bezalako lekuak, aldezar euskaldun bat, eta beste giro bat, eta bueno, zoritxarrez urte batzuk pasa dira, nik oroitzapen hartatik, egun daukadan irudiontara, baina zorionez gertatu da. Eta gaur Iruñara bueltatu behar dut, jotzera, Indaran ariko naiz, entzuten ari garen Aria taldearekin, lagunak ditut, berairako batzuk aspaldiko musikari lagun ere bai, eta Iñaki Ortego pianistak ezin zuen, eta eskatu ziaten, eurekin joko nuen han izango duten kontzertu batean. Eta maite dut Iruñara itzultzea musika egitera, egiten zaite bereziki gustagarri, eta maite dut bizitzaren paradoxa horietan edo, Ariarekin joa jotzen ari den Ane Bastidarekin topo egingo dudala holtza batean, agian 2016 urte hartatik gertatzen etzen bezala. Orduan Lauro Bataldearen 4 diskoaren bira egiten ari ginen, eta kontzertu mordoa eskaini genuen elkarrekin. Oso lagun egin ginen, gogoan dut, Ane Bastida, nirekin etorri zala, nik rodaje bat nuen euskera munduan dokumentalarena Shangain, eta berako porregun batzuk hor tonto geratu dizkionak, eta aizu, zukin noa, eta earkin moldatu ginen Txinan eta bueltaka, eta gero bortiotan gutxi topatu gara, tarteka egon gara, baina, bueno, ilusia egiten dit, holtzan, Ariako lagunekin aritzea, eta bereziki, aspaldi taldekide izandako Ane Bastidarekin berriro holtza batera igotzea. Eta uste dut musikan horrelako gauza gertatzen direla, eta badugula pixka nostalgia bat, holtza bat elkarbanatu duzun norbaitekin, ez dakit, pixka bat garai batean soldaduzka egiten zuen jende horrek bezala, ez? Baduzula hor lotura bat, betirako geratzen dena, eta gaizu, ilusia egiten dit. Iragan nahi dugu, iragan nahi dugu, ondoratzean, espedizioan zera. Olatuak itxasertzea, desagertzea, entzuten da. Akaitz Arazola, egunon eta ongit horri urbildu mikrora beldurri gabe. Egunon. Urte berri hon. Berdin, baintekin esatea badao. Ez da, urteko lehena nola duzun, urte berri hon edo. Ongi etorri 2026ko bigarren kafera. Eskerrik asko. 2020an abiatu genuen hau, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7 urtea du bigarren kafeak, eta izu, hori ere ospatu egin behar da, beraz. Ongi etorri, zein da zure maite duta? Pentsatuko zen honen ezkero, erori bingo zitzaizula galdera hu. Bai, gaina, kuriosa izangoa, da esan barroket, dala, lehen biziko aldia, gaia pentsatu aurretik maite duta pentsatu duna. Eta ez dakit nola sortu ziteiten, uste pare bat egun, oian sartu nintzen, gauen, eta nere buruai pentsatzeko gogoa edo etorri zitzaion, eta gauza pentsatzen nahi nitzela, etorri zitzaiten burura gauza bat esan beda. Banekin ja orduako gaur etorriko nitzela, bueno, gaurro atzo, eta esan, pues hau maite dut bezala oso politia gehatuko. Eta maite duta, nire maite duta da, aspaldiko partez lagun batekin gelditu, eta aspaldiko partez esaten detenen, bada igual, ez dakit, 2 urte o 3 urte izango dira pertsona honekin enitzela ikusi bai, tarteka, nun baien topatu, ez dakitze, baino lasai esei eta esan, bueno, kafe luze bat hartuko dugu eta lasai itzengo dugu ez, eta urte hasierako plan bezala gelditu ginen biok, eta nire maite duta da olako pertsonakin gelditu, eta batzutan esatuzu, harreman agoztu dira, distantzia bat sortu da, puntu ezberdinetan gaude, eta kasu honetan hau ditzen pasa, kasu honetan, goen dela 3 urte bezala,
bai, bakoitza bere lekutiken eta bakoitza bere bizipenetatiken, baino lortu genuen, nolabait esateko, guain dela 3 urteko elkarrezketa eta eztabaida hoiei puntua hartu eta berrize lasai eta luze jardutea. Eta maite dut da, hoi da. Urteak pasa arren, pertsona batzuk intopatu eta guain diken, lehenoko muz berdin hortan jarraitzea. Erabat, ulertzen dut eta elkarbanatzen dute sentsazio hori. Niri gertatu zait duela gutxi, uste dut gainera hemen entzulekin elkarbanatu nuela, eta ederra dela, badaola jende bat zinarekin behin konektatu duzula, konektatuta zauden, eta 3 urteko bueltan, badirudi aurreko asteburon agurtu zenuela norbait, ez? Eta 3 urteetan gertatutakoak igual elkarbanatu, jarri pixkat eguneratu, baina gero betiko giro horretan zaudela. Eta azken aldin asko ateatzen nahi zeiz sare sozialetan. Denoi uste dut. Daola... La cultura de quedar para ponerse al día. Oida. Eta batzutan nik konsiente naiztela dauzketela harreman batzuk, pixka gehiago, pixka gutxigo, baina bai dela, en plan, zerrenda bat. Zein dezu, zemuz lanen, zemuz neskalagunakin o mutilagunakin, o asko ligatzen naizea, o gutxi ligatzen naizea, o zemuz familia, zemuz takize, eta hortiken aurra ja kafea bukatzen daneako, ez da bezerritzaiteko. Eta geho beste harreman batzuk badaude, pues igual etzean hain egunerokotasunen edo, gelditzen, eta alare, pues elkarrezketa oso sakonak ateatzen dira, eta igual gero ez dakizu bere familia zemuz da hon, o zemuz joak ion bere bikotekideakin, baino ustet esatea dola gehiago betetzen zaituzten harremanak diela, eta aberasgarri gaudien azkenen, ze azkenen pentsakorrago, eta hausnartuago anteatzea gaiz, eta azkenen ikasi jendezu da gaita. Ez dakit. Oso pozik. Nik bat nator horrekin, uste dut hemen behin aipatu nola horren arira lagun batekin 2 urte edo 3 urte elkartu gabe, eta elkartu ginenean bere lehenengo esaldia esan zenidana, horren arabera irakurri nuen, como si atzo izango balitzu zela, horrelako sensazioak ez da bezer gertatu. Pelikuletan protagonistak dei bat jasotzen duenen eta batean ikusten hegazkin batean, eta hegazkinean ari da konbertsazioa, etxean ari zen konbertsazioa jarraitzen, ezta? Eta ez da gertat, ez da pasa segurtasun kontroletatik, ez da moztu elkarrizketa. Oide. Eta uste dut horre badagoela, ez pixkat zer dagoen ondo eta zer ez, batzutan gaizki ulertuta, edo behintzat nabardura beharrean, ez? Eta badirudi hori, ez? Galdetea izu zemuz gurasoak, zemuz zaude, ez dakize, auta beste, badela oso garrantzitsua, eta zure mundu aldatuko ez duen marxismo garaikidearen inguruko eztabaida zahar horiek berreskuratzea horrek ez duela pixurik, ez? Eta uste batzutan, eta ez beti, eta honekin ez dut dogmatikoa izan naiz, ez da oso kontra esankorra esango duana, batzutan alderantzizkoa ere badela. Eta horrek lotzen hau askotan aipatu den beste zerbaitekin, eta da momentu honetan eta txarretan egotearen kontu hau, ez? Nik nahi dut lagun batzuk momentu txarretan horregotea, baina momentu txarretan soilik egotean niretzako ez da adizkietasuna, ez da laguntasuna. Eta aukeran, ia nahiago, honean soilik egon nahi duena, txarrean soilik egon nahi duena, baino. Eta badakitau, nahiko polemikoa dela, badaukagolako nik uste eguneraketa egitearen kultura hori aipatu duzuna, ez? Instagramen hain modan dagoen horren atzean ere, tanatorioan edo ospitalean agertuko den jendea, baino zurekin urte osoan kafe bat hartu eta menditxango bat egingo ez duena, ez? Eta uste dut horre ere, pixka gozei bueltat eman bartzaiela. Eta kaso ez dizu galdetuko zer moduz gurasoak, garrantzitsuago delako batzutan gure elkarrizketa xaharroiek berreskuratzea eta jakita dena hor ondo dagoela. Eta egongo delako beste jende bat zure gurasoengatik galdetzen dizuna. Hau esan da, txatari begira jarriko gara entzule, egunon, kuadrilla, zer moduz dio gorkak edita brokosek ere hemen egunon, nire maite duta da, ikusi dut, goiuri, laguntza. Beti gertatzen zaitazten naizela gorka zure mezuak irakurtzen, aurre irakurpena egin gabe, eta batzutan maite duta da ikusi dut sortu do tipo batek, ikusi dut tipo batek sortu duela, planak egiteko eta jendea ezagutzeko WhatsApp taldeak antzerkira joteko, mendira joateko, pirauan ibiltzeko, eta abar. Nik ere ikusi dut. Hemen ere, barkatuko jazue pixkat minagerez izatea. Ui, zaizu gustatu.
10.000 pertsona jarraitzen dute rolloa. Nik ez ditut nahi 10.000 pertsonako taldeak mendira joateko. Ez da kabitzen antzokietan. Eta WhatsApp talde baten ezin da 10.000 pertsona. Ez da WhatsApp talde bat soilik, beste zerbait da. Ez da egite Instagramen dagoen, onon dagoen, ze pixka zeharka irakurri nuen, baina zifrak ziren erraldoiak. Alegia, Everesten dagoen jendea baino gehiago, dago Erniora joateko Gorkak dion tiponen planean. Bueno, a ver... Gero... Bai, ni binagres ba naiz, Inigo Espinas eta nahi zuena, baina... 10.000 pertsona daude, Erniora elkarrekin joateko asmoarekin, gero data proposatzen duzunean, erdiak ezin du joan. Erdiak ezin du laurdena. Gero hasiko dira printzipioz bai. Pasatzen gara 5.000-ara, gero. 5.000 horietatik, azkeneko unean lan aldaketak, plan aldaketak eta direla, ja, 3.000 kanporozten zidu. 2.000 daude. Gero ja, azten zara izketan, baina nola joango gara autoak eta nik azkenean eta horrela joaten zara, eta azkenean 3 pertsona. Bat crossfitean apuntatu da, besteak ume bat uki behar du, bai. Kari batek ez dut okera. Bai, baina uste dut, benetan uste dut, hau sakonago aztertu ezakegu beste datean nahi baduz ez, hori gutxiago dira, eta akaitzek gauza asko ikarri ditu hitz egiteko. Baina, uste dut, honen atzean ere badagoela gure harremantzeko moduaren krisi bat. Erabat. Planak egiteko komunitate virtual bat osatu behar balin baduzu, Ernion 5 lagun elkartzeko, eta 10.000 apuntatzen badira. Uste, si, entzuleok, da igual ari gara pixkate harinkeritik, ez dakit 10.000 zehazki ziren, uste dut hori zela datua, jende asko, esan dut, ez da WhatsApp talde bat, pentsa, geologia maite dugun, Gipuzkoa eta Nafarroako muga inguruko 100 lagun gaude WhatsApp talde batean, eta 15 elkartzen gara, ez dakit, kareharriaren edo inguru karstiko batean, halako mendi buelta eta osnarketa egiteko. Ez gara hortazari! Men, gauzak beste modu batera ari dira planteatzen da, uste dut badagoela zerbait pixkat kritikatzeko modukoa. Irakurri beste maizu dutek inoz. Bai, askoz politagoa Gorka, badakizu herriak ikusten ditu da nire etxe berritik. Ikusi dugu zure argazki bat sareetan Gorka, eta egia esan, haze bistak. Atzo hemen lankide batek, Imanolek esan zuen, igual home tour horietako egin barri, alegia, etxea erakutsi. Hori ere, gure krisiaren beste adibide bat. Egingo diazu home tour bat. Zu barkatu, etxea erakutsiko dizut, Baina izango diazu goi hori, ez da berdina. Home tour bat egitea da, etxea erakustea. Hora serra esnatu zara. Ez oso pozik nago. Beste kafeat hartuko duz egituen. Baina etxea ez esan, etxea izan pasa, egingo diazu home tour bat, duela gutxi lagun batek esan zian etxean sartzerakoan. Igual, belarrondo gaten man bainat. House tour esaten da. House tour. House tour, handiz izan dut? Home tour. Bueno, house tour, barkatu. Asko zobeto, ora bai, orain. Carajo! Ahora se comprendo. ¿Ves? Mesedez, en fin. Bueno, mesedez, botako perfume pizkatu espinari. Pentsatu zuen noizbait guain daudela ardi batzuk bere belardin esaten, Gorka ikesten dugu lehioan guain. Ara, ze polita. Bai. Gorka izo oso bizta politiak, Bai, oso bizta politiak Gorkaren etxetik. Ingo dugu festatxo bat, Inigo gitarrarekin, Mai antzerki egiten, edo Eneko postearekin. Enekok posteak egiten ditu? Posteak. Postreak. Azken burukoak. Ez titula egiten. Ez da egite Enekoren postrea. Baian lehenengo aldiz, Gorkaren zategin berko duzu. Bihar kroketa eguna da. Bai. Dantza 43. Bueno, eharra, egunon gaztiok. Nola daukagun txata, Ze ederra kantua, pentsatzen dut, dakit zein, egia esan. Asko entzun ditugu, ja. Gorkak, esan ezin, arun batean zozketa kulturzazten, hombre, autobombo pixke bat, ondo. Zaldibiko kontzerturako sarrerak nik otsailean, esan ezin, pentsatzen dut faltaba hor, elipsi sintaktikoa dagoela horrez, nik esan ezin, ikusiko dut. Elipsi verbal kuriosoa, Gorka? Nik nostalgiarekin jarraituta, hoixe maite dut, nostalgiak sortzen duen jak hori, eta uzten zaiun, edo uzten dizun, sentsazio eder hori. Inigo eskatuko dizut furgoneta, bueno, Gorka tailerrean dago, ez dakit oso usteko moduan dagoen. Ni 2016an independiente izan nintzen. Izan gaitezen gu 2026an independiente. Esan ezinekoa Inigo milegarren irratsaioarena hori kantu ederra izan dela. Bai, egia esan oso bertsio polita da, eukibar dugu hemen eskura tarteka jartzeko. Goizeko 10:43 minutu, Akaitz Sarasolarekin gauza serioen inguruan hitz egiten hasi beharko du horrelakoren batean, beste lantzurak pentsatuko du, goiz pasa etorri garela, baina gauza batek bestera eraman gaitu, eta horrelaxe gabiltza. Baso zainari lekurik egin gabe.
ditu basoa zaintzen. Akaitz Sarasolarekin, basogintza, natura, jasangarritasun, klima eta bestelako kontu eta zaritzen gara, badakizue, gure kolaboratzaile kutxunena dela, hainbat ikastetxetan, eta dagoeneko erreferentziazko ere bihurtu dela. Otaz ez dugu itzin, zegozu, azkeneko kolaborazio izan zen Hernaniko Instituto ontako ikasleen inguruko erantzunak ematea. Kontatu diate, pasilloetan irakasle bat geldiarazi zutela, aizu, esan digute. Ez da izu zenolako arrakasta daukazun, fan klub eta guzti. Baina, aurten urteko lehen egin behar badu, pixka bat atzera begirare jarriko gara, eta uste Akaitz Sarasolarekin, azken urte terdi honetan, atzera eta aurrera erabili ditugun hainbat kontzeptu pixka bat gure ganatu eta errapasatu behar ditugu, ezta? Bai, da, atzo pixkat, ikastaroa. Irratsaioa prestatzeko garaien, kris txiki bat eukinun. Krisis. Iritze zitzaiten, lagun bat eta dena galdetu nion, zertaz zitzaitea daukat? Da, proposatzen zitzaizkiten, bururatzen zitzaizkiten, gai guztik esatu, oi itzein dut. Oi zeharka edo, oi landu dut, edo oi horretaz itzen genuen ez dakin nun, nola. Eta enekin zertaz itzein. Eta ez dakit nola atea zitzaiten Instagramen behidan neola scrolleatzen uste esaten dela, ez da? Scrolleatzen esaten dela. Aste honetan ikasi deten hitza da, por cierto. Ja, jaustur bat egiteko presto, da? Hortako etxea falta zait. Tira. Golpe erantzun ezin izan da hori. Bueno, eta atea zitzaiten pertsona bat, ez dakiz etzan inguruneari buruzko inungo gai, baina zan urten zehar, gai konkretu baten inguruan atea zien titular eta berri ezberdinen errepaso bat bezala. Eta hori esan, nik hori dauket. Eta hasi nintzen pixkat, 2025-en ze gaietaz itzen genuen aztertzen. Ege da, nola bai esateko, 2025 urtea pixkat tristea gelditzen dela, ze ratxaio bastante inditu, uste 10 bat ola izango dira azkenen, baino, gero esango dizu, baino, ingen ditun, ez dakit 2-3 gai konkretu baten ondorioz, orduan, hola esateko zenba gaietaz hitzein deun, oso gai gutxi gelditzen die. Lehenbiziko irratsaioa 2025-ekoa, hitzen genuen pixkat 2024en gertatu ziren gauzetaz. Eta hola, gai nagusi bezala kontun hartu genuen 2024 izan zala azkeneko urtetan urterik beroena. Eta gero hitzen genuen pixkade baita, desazkundeak, nire ustez, desazkundeak klima aldaketa hontan dauken garrantzia eta beharraz. Etzan ere asmoa gai honekin jarraitzea, baino gaur goizen titular bat ikusi dut jartzezuna 2025 baita izan dela azkeneko mendeko urteri beroena, orduan, urtea aldatzen di joan eran, bero goaiten aigea, atzoko eguna, 18 graduta aiatu zen nire kotxeko termometroa, Zulon, hasi que eguzki asko jotzen duen leku baten, imagina. Eta, lehen gurten hitzen genituen gaian ingurun, pixka eta hausnarketa egiteko, hitzen genuen aurrena sutetaz. Gai hau pixkat izan zen, sutek duten eragina eta aztertzekoa da daita. Askotan esan duen bezala, inpakto batek gizakiaren begietan dauken eragina eta benetan naturan duen eragina pixkat balantzan jartzeko. Guk ikuste duen guztia ez da desastre bat. Arbola batzuk eroitzea naturan, posibilitate batzuk irikitzen ditu bezala, sute batek baita, segun nola eta segun ze kontestutan posibilitate batzuk iriki ditzazke, biodiversitatea eta espezien dinamikan aldetiken, eta honek sortzen ditun, sute, azken generazioko sute hauek, eta pilpilean da bilen gai, ez da, azkenen guainde Patagonian ez baliman oso, sute handiak dabiltza. Israeldarrek lurroiek erosi eta bertan eraikitzeko. Hori da Milei administrazioaren urteko lorpenik handiena. Esan behar da baita, klima aldaketa erabat lotuta daola, erojoera hau guzti hauekin azkenen, pertsona hauek nahiz ez duten onartzen klima aldaketa bat eta klima krisialdi bat daola,
argia dao, argi dao, azkeneko, bueno, urte hasi zanetik eman dien, nolabait esateko, hola, geopolitikan eman dien aurrera pauso, atzera pauso guzti horiek erabalotuta duela, baliabide naturalen erabilera eta gizarte norte globalean bizigean gizarte horrek behar ditun bizitzeko edo bere bizitza estiloa mantentzeko behar ditun baliabideetan. Hortik petroleoa, bueno, ez da nire arloa, baina bueno, Groenlandia, Venezuela, Iran, eta hau denatan gertatzen nahi dien, eta Trumpen erojoera guzti horiek. Ez dute onartzen klima aldaketa daula, baina klima aldaketakin gertatzen nahi dien dinamikakin erabat lotuta dio joazte behaien bueno, urrengo gaia landu genuna, eta hau askotan landu deun gai bada, bi edo irratsaiotan lantzen saiatu ginena, izan zen paisaia kulturala. Batez ere honekin lotu gizakiak naturan egiten duen eraldaketa onuragarri hoi, beti gizakiak ez dula dena gaizki egiten naturan. Batez ere sistema tradizionalek eta ustiatzeko sistema hauek duten garrantzia jasangarritasunaren bidean, lantzen saiatu ginen. Gero, bi edo irratsaio eman genizkion Hope telesaiari, Javier Peñak indako telesai bat, la 2eako, la 1ako. Bueno, eta hemen jasangarritasunaren bidean, honek esperantza bat bultzatu nahi zuen, eta saiatu ginen hemen proposatzen zien eztabaida ezberdinek, edo bueno, aterabide ezberdin horiek plazaratzen, eta bueno, nire ikuspuntua ematen, eta pixkat leku bat ematen de baita hemen. Gero, ikasturtea hasi genuen planetaren mugata zitzeiten, hain fantastikoa izan zen irratsaio. Hain besterako eman zigun irratsaioa, bai? Bai, bi irratsaio ingen nituen planetaren mugaz, eta gero 3. bat, Hernaniko eskolontako ikasle fansek indako galderak erantzuten. Eta gai hauei tirata, iruditu zitzaiten, askotan, nahi gertatzen zaitena da, prestatzen detenen gidoi bat, Inigoi enbeste gustatzen zaizkion nere gidoi fantastikoak. A ber, gauza bat da, dagoela poesia akaitzen gidoietan, eta ez hainbeste idazten dituen hitzek gogorarazten dutelako, ez dakit, Arkaitzkan oren poesia liburu bat, ez da hori. Kontua da, paperean, boligrafo, tinta bustidunarekin, letra oso jarraikorrarekin, oso letra erromantikoarekin. Baina hori bada, joera erromantiko, ez, hola, idazkera oso luzea, oso alperra ere neurri batean, ez? Te bat egiterakoan gora, igo, jetxi eta marratxoa marraztu beharrean, horrela iaia jarrai batean ez egiten duzula. Eta horren ikusten dut eta interpretatzea koste egiten zait, baina estetikoki asko gustatzen zaizkit. Medikuaren errezeta irakurtzea bezala, baina lau horritan argazki banarekin goatxapean horrela interpretatu nahian. Bueno, lau ideia nagusiak ulertzen ditudanean, lasai geratzen naiz, eta listo, honekin ja badakin nondin hori biliko garen. Bueno, ez dakiz esaten eritzen honekin, baina, bueno, nire asmoa da, gaurko irratsaio honetan pixkat, aztertzen edo hor zintzilika gelditu zaizkiten hainbat gai. Azkenen, irratsaio bat prestatzen duten garaien, gidoien gauza asko idazten ditut, baina gero, bapatekotasun honek dauken hortan, gauza batzuk astu iten die, ez hau esan behar nun, ez dut esan, hau interesgarria zan, eta ez dut esan. Nik askotan ustut kolaboratzaileek izaten duzuela zuen gai ezagutza handia duzen gai hori inguruan sentsazio hori. Kontatu beharreko guztia kontatu dut. Eta gai bakoitza berriro hartuko bagenu, entzulea eta guretzat ere pixkat zerotik astea bezala litzatike, beraz, ez dakit, Ibis eremitaren migrazioaren inguruan berriz eritzi genezake, eta ez litzateke zer gertatuko, hor mila nabardura daudelako. Baina nik hortan murgildu harretik alderatu egin barrizut, ez dakit erantzun zehaz badaukasun. Zuaitz bat erori da ekaitzean, erreka arro batean, eta geratu da, erreka hori gurutzatuta alde batetik bestera, hor uretan, pixka bat gainetik, pixka bat azpitik. Zuaitz hori bertatik kentzea egokia da, ez da, utzi inbartzaio naturari izaten. Gai bat, atea zan atzo lagun honekin izketan, izan zan, akaitz, guain datozte, elurte handi hauen ondoren, eta hola, egoan etorriko die, uoldek edo errekak hilotzea. Politia izan daiteke gai bat, ur sistemen inguruko landaretzari buruz eta horren garrantziaz.
ne beti atentzioa ditu egitena da, Zaragozan Ebro ateatzen danen. Ateatzen da, denak, bueno, badakite ateako dala egun balenago, Tutera eta inguru hortatik, bueno, Tutera, Nafarro egaldetik ateatzen hasta. Herri beran hasi delako dagoeneko ateratzen. Eta gero esatu, dentro de 2 días salen en Zaragoza. Arrapatzen ditu landa eremua hundik, bueno, Ebro bere arroa hartzen du berrit, eta handiken pare bat egunea ja sistematikoa da, ateatzen di inguruko nekazari eta beltzainak, no sé cuántos millones de euros en pérdidas. Exigimos al gobierno, barkatu errera zainez, gobernuari exigitzen dieu, erreka garbitzea, dragatzea eta ez dakiz zer gehiago. Pentsatu beharren horrek dauzken kalteetan. Ni guatzen naiz, guain dela 10-15 urte, Araxes Ibarrean, ustet Nafarroko parteen ja, tunelak pasata gero, jarrez intzituzela platanera batzuk moztu, platanera da, no, hemen, Tolosan... Platanus hispanica. Hoi da, bueno. Badaude azpi... Ez daude azpi, baina taxonomok ez dia ados jartzen ze izen dauken. Ados. Izan zuen izen hori momentu batean, ez? Guk de Platanus hispanica bezala ikasi genuen, baina ez da Platanus hispanica batzuntzako. Ados. Porque no tiene nada de hispanica. No. Espainolek igual ekarri zituzten. Ez. Ez dare. Ikusten ez Inglaterrati dator, baina. Ara. Osundo. San Franciscon dauden landare hauek, hoi nola espezie ez autoktono bezala jotzen dituzten, intzutena da, moztu, eta errekan jarri presa moduan. Ados. Ur putzuak sortzeko, amorraiek behar dituztelako behaien kabik eta arrautza iteko. Orduan, mundu guztia gurukoa askotan entzuten, guain erreka gehiago jokoa, zikinego dao, ez dakiz, Zuk esan dezun kasu hortan da, bakit asko juna izela, baina esan arazoa ez da arboloi eroi dalago ez. Arazoa da arboloi eroi ondoren sortzen duen ur dinamika aldaketa horrek zer eragiten dion gizakia konstruituta dauken horri. Ados. Arbola horri onuragarria da hor, zate azkenen arbola horrek erreka horri elikagaiak ematen dizkio. Zeharka edo zuzenen. Ados. Sortzen ditu ur dinamika aldaketa batzuk, baina ulertu behar du ur dinamika aldaketa horiek guk hain kanalizatuta dauzkeun errekatan sortzen dituztela perturbazio batzuk, gero ura berago dijoazten uretan eragina eduki dezake zuzenean. Hortiken askotan esaten dena kastorea berreskuratu behar da. Baina pres gaude benetan gizarte bezala kastoreak ur sistematan eragiten ditun dinamika aldaketa horiek jasateko gizarte bezala? Ikusi bestik ez dago, Tolosaldeko herri gehienetan erreka erritik pasatzen den, herrin erditik pasatzen den kanalizatuta dijoa. Hor, kastore bat etorri eta arbola bota eta presa bat iten balin badu, selia la de Dios. Bai, kontua da, gero gizakiak berak Tolosalde aipatu duzu, hori ibaiaren arroa aipatuta, hori ibaiak zeharkatzen dituen herrien 180 izango nuke, badira dagoeneko gizakiak presa kokatutako dagoeneko gizakiak presak egin ditu. Undixiagoak, txikixiagoak, zentral hidroelektriko txiki bat, abandonatua, hor dagoena, ez dagoena, baina hori aipatzen dut, baina beste bidasoa ibaira joa genezake, edo deba ibaira. Ibai gehienak daude ja alteratuta, gertatzen dena alterazio horiek kontrolatuak, guk kontrolatuak diela. Presa bat diken dezunen, presa hor dago eta horre hongo da. Ez da ez berago, ez gorago, ez da haundigua, ez da txikigoa, beti berdina da. Eta kastorek egiten dituzten presak adibidez, pues, eraldatzen dijoazte. Behaien beharran arabera, behaien familian, populazioaren aldaketan arabera, sartzen dituzten espezien arabera. Bueno. Orduan, printzipioz antzeko gauz bat izan litekena oso aldaketa handi bat. Da, ez dalako presa bat, ez dalako presa bakarrik, da presak eta ingurun sortzen duen aldaketa. Ez dakit erantzun dizuten galdera. Bai, gutxi gara bera. Bai, galdera zetorren, guri gertatzen dugu piraguan errekak jeisterakoan, zuaitz gurutzatu bat da ziurrenik gertadakizuken gauzarik arriskutsuena. Zuaitz gurutzatu batean hiltzeko arrisku detxente dago, uraren mailaren arabera, haren kontra jo eta ez gainetik ezin pasa, igual justu dagoelako, baina azpitik ere ez, eta azpitik ura balin badago adarrak izango ditu, eta hor kateautak eratuzkero, minutu batean hiltzara.
Beraz, ez da ohikoena, baina arriskutsua bada, eta orduan kontu handiz begiratu beharra beti, hor aurrean zer dago, alde batera joan, da normalean guk egiten dugu, no? Arroko astean Baztan ibaian bertan, zegoen bat, gurtzatuta erabat, akaso pasa zitekeen azpitik eskuinaldetik, baina horria arrisku handiak hartzen ari zara, eta atera eta berriz ere sartu. Baina nire buruan galdetzen nuen, zuaitz hauek hemen behar dute egokia da ekosistemarentzat, ez kentzea onuragarri da, horrelako zalantzak dituen, eta erantzun didazu. Guain dela urte bete pixkat, ez dakit irratxa joso bat eskaini zitzaion honi, onola, baina itzen genuen pixkat urak daukeu joera gizarte bezala urai velozidadea emateko. Ura aldan azkarrena jun dezala. Eta inbehar da aldrebes. Inbehar da urai velozidadea jetxi. Horregatik adibidez kanalizazioen problema hau da. Urak velozidadea handia hartzen dute, eta velozidade horrekin igadura eta inditzazken minak kalteak asko zaundigoa dira. Ikasi behar deu, erreka gero eta zabalago egiten, baki zaila dela, konstruituta daukulako errekan ondo-ondoaino, baina ideala da, gero eta zabalago egitea, gero eta landaretza, herriberako landaretza deitzen horri garrantzia handigo ematea, azkenen horrek egiten dulako velozidadea jetxi, eta sortzen ditun kalteak asko txikiagoak dielako velozidade moteletan dijoaztenen. Eborrok zergatik gen Zaragozan, egiten ditu kalteak. Zaragozan, ez nahiz guatzen, behin ikusi nuen, baina nahiz guatzen gehien nola zen, baina ziurrenik, dijoalako zabal-zabal eta Eborra Zaragoza jatzen danen, bi paretan tarten zen. Horre velozidadea. Barkatu mai. Enbudo bat, bai. Horre velozidadeak ematen du. Velozidade horrek egiten ditu mina handik. Inorrek ez du ingeniero, 1900 inguruko ingeniero guztin pananoia izan zen, paretan parten sartu. Eta guain ikusten nahi geha, nahiz leku askotan ezin da, Tolosaldenko herri gehienetan ezin da hain, herria errekan ondo da, baina ideala da ematea lekuan. Gero eta leku gehiago eman, gero eta motelago jundadin, da gero eta min gutxiko indezan. Eta berez, existitzen zala, ezin zala eraiki Ribera inundablesetan, baina segun ze politikari dator, beti ez dakit. Bai, legea berri interpretatzeko gaitasuna dago. Nik azken orduaren bila salto egin aurretik, segituan goazeta, azken adierazpen bat, badakit ibaiak ez direla askotan pertsonentzat pentsatzen. Baina kastore batek sortutako presa bat, da askoz seguruagoa gizabanako batentzako, gizakiak sortutako presa bat baino. Ez nahiz piraguista, ez zinunuke jakin, esaten baino bai. Bai, eta baino askotan ere gertatzen dira hauek piraguista ez ziren jendearekin udaran, baino bat hartzeko putzuan nun egoten da, presaren aurretik. Presa, balin bada, zentral hidroelektrikoa sortzeko asmoarekin erabat perpendikularra eta aldetik aldera, hor azpian sortzen den ur barruko rulori, oso arriskutsu izaten da, eta susto handia gertatzen dira horrelakoetan. Askoz arriskutsuago normalen gizakien eragina duten oztopoak, oztopo naturalak eurak baino, baina, badakit, inork ez duela pentsatzen normalean piraguistonga, baina ez da piraguisten kontu bat, esan dute, udaran horrelako susto handia gertatzen dira, eta eriotzak ere bai, askotan, azpiegitura, gizakiak sortutako azpiegituren ondorioz, urak gauza arraroak egiten dituelako. 11 eta 2 minutu, ia 3, bagoaz azken ordukoaren bila, Lander Martínez lankidea estudio zentraletan dugu, dagoeneko prest. Lander Martínez, egunon? Egunon Inigo eta egunon entzule guzti hori ere. Getxoko udaleko oposizio talde, EAJak ezkatzen duen ikerketean konfiantza dute. EH Bilduk eta PP uste dute ikerketa jazotakoaren inguruko azalpenak saiestu izanaren ondorio direla. Ezkerreko soberanistek espero dute ikerketa judizialen bitartez gertatutako argituko dela eta Getxoko udalak serioski hartuko duela herriko ondarearen babesa. Mikel Bildasola. Kezkatzen gaitu, udal gobernu honek izan duen jarrera urte eta erdi guzti honen aurrean, ez duela ezer esan, ez digu errestasunik jarri, eta espero dugu egoera honen aurrean udal gobernu honen jarrera aldatzea, eta behintzat ondarearekin jarrera aldatzea. PPko Eduardo Andradek uste du Amaia Agirre alkateak dimisioa aurkeztu behar duela, bezain beste egin duelako argipenik ez egoteko. A día de hoy entendemos que la alcaldesa de Getxo tiene que dimitir, ¿no? Hoy es el broche final, el otro punto más, ya la gota que colma el vaso de una gestión de esta alcaldesa nefasta que va acumulando y acumulando y acumulando despropósitos, que no gobierna en el partido suyo, no gobierna en el ayuntamiento y no gobierna en ningún sitio, ¿no?
EAJak kezka adierazi du ikerketa judiziala dela eta afera lehenbailen ikertzeko lehen interesatuak direla ziurtatu dute. Esan dute ere, udalari beti eskatu diotela gardentasuna, lankidetza eta eredugarritasuna. Bestalde, Josu Urrutiko etxaren aurkako azken euroaginduaren tramitazioan gorabera berriak izan dira. Naizek jakin ahal izan duenez, bideokonferentzia bidez deklaratzera deitua izan da presoia, Baionatik eta bertan deseroso eta serre agertu da ekimen horren bultzatzailea. Auzitegi Nazional Espainiarreko Santiago Pedraz. Otsailaren 25erako deitu du Parisko apelazio epaitegiak abenduan aurkezturiko euroagindu berri honen inguruko aztertze saioa, baina aurretik Josu Urrutiko etxeari galdeketa egina izan dio Madrilgo epaileak. Asteazken honetako ekitaldian Frantziar epaile bat ere bazegoen parte hartzaileen artean euroagindua izanik legeak horrela agintzen duelako. Eta bestetik, azken 3 urteetan Parisen ezarritako 1,5 graduko muga gainditu da. 2025 da azken 3 urteetako urterik beroena Kopernikusen datuen arabera. Temperatura altuek salbuespenezko zuten zabalpenean eragina izan dute. Inoiz ikusi gabeko mailetan da munduko termometroa, 2025 urtean bataz besteko temperatura 14,87 gradukoa izan da. Horren adibide, 2025 urteko urtarrila. Inoizko beroena izan da. Eta martxoa apirila ala maiatza garaionetako bigarren hilabete beroenak izan dira. Azkar aipatuko dizuegu trafikoan 11:00 3:00 AP8an biriatuko mugan traktoren kontzentrazioa dagoela, beraz adi autoilarak espero baitira. Orain seinalea bigarren kasiko lankidei izutzen dizuegu. Gero arte. Eskerrik asko Lander Martinez, eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe naiz irratian, eta guk aurrera jarraituko dugu, Akaitz Sarasolarekin ari gara, nolabait argitu dugu, enbor eta erreketako beste hainbat kontu, baina ez da gaieran nola itzul gaitezken, ze nik desbideratu zaitut bastante ja, Akaitz. Bueno, politia izan da. Ez, labur esateko hola, nire asmoa zan gaur, 2025 utzi ditun titular edo, bueno, ezberdinak pixkat esatea, pentsarazteko baita jendeai, zertaz hitzein deun, zertaz ez deun hitzein, eta zertaz hitzein daiteken da baita. Orduan, bueno, hasteko bezala, 2025ko lorpen handinetako bat izan da igual Guggenheim Urdaibai. Bai, zalantzario, komentatuko zenuten, ziurrene, baina, bueno. Handik egin genuen saio berezi bat, joan ginen ara hitz egitera, plataformako kideekin, aprobetxatuko nuen baita, Astrako kideekin hitz egiteko, eta, prozesuan parte hartu duten jendarekin, da, ospatzeko. Bueno, lorpen handinetako bat ingurumenari begira hori izan da, aldi beren, igual mendik ez da inbeste aiatu, baina, Galizi mailan altrikin izan dien gora berak, altri izan nahi zuten makrozelulosa bat, gelditu da, edo, standby baten dago behintzat. Gero, beste titularrola esanguratsu bat, hemen komentatu genuna, izan zande baita ozeanoen azidotzea maila o planetan muga gainditu deula. Hemen aipatu nahiko nukena da, bi aldiz hitzen genuen gai hontaz, eta bi aldiz aztu zitzaiten, eragina handinetako bat, azidotze honek eragiten duna biodibertsitatean da, eta oso kurioso ditu zitzaiten, eta horregatik komentatu nahi dut, marrazoen hortzak erabalotuta daude, hortzak oso gauza sensiblea dira azkenen, eta marrazoen hortzak gehiago desgastatzen nahi die azkeneko urtetan azidotzea handitzen di joan eran. Eta orduan askotan eragina, azidotzen hori eragina da, hortzaik, dentadura gabe gelditzen dela marrazok, eta orduan eizatzeko almena galtzen dute leno baino lehenago. Biodibertsitatean zer eragina dauken, oso datu kuriosoa da, baina azidotze honek eragiten du marrazoak, eta ziurren beste espezie askotan, baina marrazoen ikertu da, hortzetan zer eragina dauken. Gero beste titular bat, Iberiar penintsulan otxoai babesak endu zaiora, Duerotik gora eizatzeko baimena eman da, oso lege... Nondik gora? Duerotik gora. Usted, ez bali oso. Ez. Duerotik gora, oso lege itxusi baten barrunen gaina, bastante zikinkeritan ibilizian. Gero, azkeneko egunetan pilpilia da bien gaia Mercosur tratatua, edo, onartu dela, honek nekazaritza eta beltzaintzan izango duen eragina argi dago, eta azkeneko egunetan oso esan duten bezala pilpilian da bintzen, oso argi gatzen da, baina kontu neuki behar da baita Mercosur bezalako
tratatu batek zer eragina izango duen ingurumenean, bai gure ingurumenean eta baita Hego Ameriketako nekazal ingurunetan, batez ere ziurrenik hango ingurunea askoz kalteatuago izango da hemengoa baino, hemen nekazalitza eta beltzainak putak pasako dituzte, baina han oso gaizki Amazonas eta bezalako leku natural edo hoiek asko sufrituko dute. Beste datu bat kuriosoa dana, eta Gabonetan pixkat pilpilian ibilizana da baita, Euskadi mailan angulen arrantza debekatu zala, eta hortik sailburu batek esantzula bere burua lasaitzeko edo norberak ikusiko zula Gabonetan angula jatea kontzientzian zer egingo zion. Gero berri on badana da ozeanoen tratatua onartu dela. Tratatu hau hainbat herrialdek firmatu dute. Hoien artean Espainia dago, baina Portugalek adibidez ez esan du, beste 40 herrialdekin batea. Eta tratatu honen asmoa da 2030erako ozeanoen 130% babestea. Askotan aipatu dugu hemendiken paisaia kulturalaren garrantzia eta natura eta gizakiak elkarrekintzan sortzen duten bionistasunaren garrantzia, baina kontutan hartu behar da baita naturak behar ditula ingurune batzuk guk ez deun esku hartzerik egiten, bere dinamikak naturalak izateko. Eta adibidez hemen Hopen aipatzezan, hainbat espeziek beraien dinamika hauek berreskuratzean ondorioz, hainbat lekutan ikusi dela arrantzaleek gero askoz uzta hobegoak lortzen dituztela, azkenen ingurune bat babestuta egon da, hor espeziak behaien dinamikak egiten dituzte, behaien ugalketa tasak handiagoak izaten dira normalen, eta horren ondon dauden arrantzalekuetan azkenen espezie gehiago azaltzen dira, eta arrai gehiago izaten dira, eta horren arrantza handiagoa izatea. Gero beste berri bat izan dena urten oso entzutetsua Jane, ez dakit nola pronuntziatzen, Goodall, Bai, Jane Goodall, ez? Bai. Nik ere zaguatu zari. Jane Goodall o Goodall, ez dakit hor zalantza, bai. Hildala, primaten etologian garrantzia handia izan zuen emakumea, eta ikasgai asko utzi dizkigunak kontserbazioan aldetiken. Berri on bat hola izateko izango litzeke baita, eguzki plaken bidez sortutako energia Europan gaur egun handiagoa dela ikatz fosilak sortzen duen energia baino, zentral termikoek sortzen dutena baino, aurrera pauso bezala, nolabait esateko, horrek ditun matiz guztitzen, jarbardura guztikin. Klimaren gailurra ospatu da urten Brasilen, askorentzat atzo irakurtzen nuen fiasko erderazko izan zala, alperrikako gauz bat, paripe bat, nolabait esateko, azkenen erregai fosilen muga bat jartzea zalako asmoa eta ez talako inungo mugai jarrit, ez talako hortaz hitzein azkenen. Eta bukatzeko, biodibertsitateen aldetik, ikusten ari da, aurten ikusi da, hainbat espezia arriskutik ateatzen aidiela, hoien arten, hainbat itsas dordoka, ikusten ari da, hartu dien hainbat herrialde ezberdinetan hartu dien hainbat neurrin arabera hobetzen ari dela behaien populazioa, espezietik espezia asko aldatzen da, baina titular gisa hoi esatea da. Eta gero de baita, adibidez, tigreak, bengalako tigreak, India inguruan dabilen tigre politxorrek, ladoseko dokumentaletan ikuste daun horrek, bere populazioan hobekuntza nabaria izan dula azkeneko urtetan, eta 2025ko titular bezala hori izan da. Eta Iberiar Penintsula etorrita, adibidez, katamotzak edo lintzeak, baita bere arriskuan jarraitzen duen arren, bere populazioaren gorakada nabarmen horrek arriskutiken kanpo gelditzeko aukera gehiago ematen dizkiola. Gero, kuriosidade bezala hola, espezie berri batzuk aurkitu dira, hoien artean krustazio bat, Vietnamen, gaina ikusi nun atzo sukaldari batzuk da, ze azkarra behan gizakik, sukaldari batzuk da aprobetsatzen ari dela krustazio berri hau,
esaten nahi die, orduan, bueno, pues, espezie berri honen egunak ikusi beharko litze bezen baten, igual 2025 deskubrizioa eta 2026 desagertzen da, pero bueno. Bi xaguxar aurkitu dituzte, anakonda bat, honen kuriosoa da 6 metroko anakonda bat dala, guain arte inok ez zuen ikusi, uler gaitza itxe zaini, 6 metroko goz bat ez ikustea nola daiteke, baina bueno, Amazonas handia da, eta a ber, hor gertatzen dien gauzak, eta gero beste igel bat. Xaguxar anakonda eta igelak Amazonaseko, bueno, Hego Ameriketako baso eta oianetan topatu dira, orduan ulertu behar da baita inguru horiek oso gutxi ezagunak diela guaindiken. Eta berdina gertatzen da itxas ondoekin. Gerota teknologia handigoa daukeu itxasuetan, ozeanoetan gerota berago joisteko, torun espezie berriak atatzen dira. Eta hola kuriosidade bat behintzat, asko atentzioa dituzena, baina argazkia behidatu nun oso politia dira, itxas pinpilpauxak. Oso politak, ez dauka pinpilpauxan antzik. Izena. Bai, hori da, izena. Baina oso politak. Eta gero berri oso on bat iritu ziteitena, nik espezien nun ezautzen, baina bueno, Australian aurkitu dute kantu bidez egiten aizien azterketa baten bidez, ornitologok eta asko egiten dute, grabagailua jarri eta berze espezie entzuten dituzten, aurkitu dute galduta zeola uste zuten espezie bat, gaueko loroa, eta bueno, kurioso eritu zait, guaindiken desagertuta zeudenla ustezan espezie horien nola batzutan oianan haunditasunetiken ateatzen dian. Eta ja gero bukatzeko labur bakil luzatzen nahi nizela, iruditu zitaiten oso garrantzitsua dela jengu dalekin dako lanan ondorioz, eta bueno, animaliek eta landarek ze irakaspen eman dizkiguten aipatzea de baita, ezta? Eta 2025 urtek erakutsi digu adibez, bonoboek, primate mota batek, gaitasuna dula norberak ikasitako zerbait ondoko erakusteko. Hau da, norbait balin badabil arazo batekin konpondu nahien deztula lortzen, baina beste batek, berekide batek, balin badaki arazoin nola konpondu jun eta erakusteko gaitasuna dio. Jakintza transmititzeko gaitasun bat daukeala. Berdina ikusi da adibidez, txinpantzekin sendabelarrak erabiltzen dakitela. Eta erabilpen hau ez da norberarena, adibidez askotan esaten da, txakurra tripatatik gaizki da honen belarra hau jateue. Norberak jaten du behar duna. Baina txinpantzetan ikusi dana da, ikusten balin badute kide bat, gaixo da ona, arazo bat balin badutela, kapazitatea dauketela belar bat hartu eta eskaintzeko. Bueno, hor berdina, ez da jakintza norbanako, bezala gizarteko jakintza bezala izango litzeke, eta ikusi da baita transmititzeko gaitasuna dela, ez da senetik datorren gozoa, baizik eta ikasia dela. Gero bestaldetiken ikusi da, elefantek zeinu hizkuntza oso garatu bat dutela behaien arten gauzak komunikatzeko. Oso garrantzitsu dize, da adibidez olako animalia handi batek askotan esate du, sena eta matriarkak erakusten du, ez. Hauek baitan behaien komunikazio bat dute, gehiago gutxiko garatuta, ikusi da bastante keinu mota dituztela, eta zintzelari kontatuko etziena, baina behaien arten komunikazio bat daola, gauzak transmititzeko. Eta honekin batea atzo, Instagramen atea zitzaiten, oso gauz kurioso eritu zitaitena, hau ez da urtengo, ez dakit aurten zintzelerik atea duten gauz badan, aurreko urtetan ateako dago da, baina ikusten danez, New York uste zala iria, ikusi dute zapelatz batek ikasi dula, lotzen, semaforoa gorria jartzen dan momentua, kotxek leku baten, semaforon aurren geldi-geldizeakin, eta ondorioz, babesgune gehiago dauzkela eizatzeko garaien, ordun zapelatz norbanako horrek ikasizun kotxe tartetiken juten ondon zion parke bateko usok eizatzea. Ez dakit ulertzen zain. Bai. Kotxen bentaja hori erabiltzen ikasizun usoak errexago eizatzeko. Eta gero ja bukatzeko azpimarragarria iruditzen landaren inteligentzian aurrera pauso handiak eman dila. Inteligentzia esaten dut, ala deitze zitzaiolako lan, atera berri dan lan hontan, baina batez ere ikusi izan, oain arte uste genuen akzion-reakzion erantzun horiek zeuzketen landarek, ez diela beti estimulo batek erantzun berdina sortzen duela. Hau da, oain arte uste zan, eguzkia ikusi, eguzkian gana jute zala adibez ekilorea.
gaur egun ikusi da, ikerketa honen bidez, kapazitatea dutela erantzun, estimulo baten aurren erantzun ezberdinak emateko. Beti ez dela erantzun berdina, ez dela akzion-reakzion. Erantzun hoi pentsatzeko edo erabakitzeko almena dutela, aurreko uspen bat existitzen dela behaien erabakitan, eta helburu bat lortzeko gaitasuna dutela. Eta helburuana zan adibidez, ilokarik, aztertu zuten ilokarik duten kapazitatea, ilokarik dira, enredadera, erderaz deitzen horiek, eta horiek hilo behar dute beti pareta baten gora, edo parda baten gora, o nun baten gora. Ikusi zuten, gaitasuna zutela, ilotzeko lekuoi lekuz moituta topatzeko. Zuk jartzen bali maziozun, ilokari bati parda bat, makil bat, ilotzeko ezkerretan, ezkerretara azitzen hastezan. Baina gero, parda hoi moitzen bali mazenun eskubita, kapazitatea zuten aldatzeko behaien hazkuntza eta eskubitara azitzen juteko parda horren bila. Ez dakite oso ondo, oaindiken nola ikenan asoziazioi, baina ikusi da helburu hoi lortzeko gaitasuna dutela. Agaitz Arasola gaur, bota dituzun mai gainean, hola, 15 bat gai, beste 15 kolaborazio osatzeko moduan. Baina 11:20 minutu dauzkagu, agurtu bartzaitugu, aste pare bat barru ikusiko dugu elkar berriro. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, bagoaz aurrera entzuleok dagoeneko, zai daukagu eta gure hurrengo gonbidatua. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Si lo hubiera sabido antes, que todo este ruido escondía mi nombre. Isiltasun honen atzean gorde dira, nire izenaren oihartzun guztiak. Asteburuko agenda hartuko banu ziur Euskal Herriko luze zabalean, txokoren batean bakarrizketa ikuskizun bat egongo dela. Izan Ana Goitia, Jon Plazaola, Maria Cruixank edo Antxon Telleria. Baten bat egongo da, holtza gainean mikrofono baten aurrean ikuslei barrea ere egiten. Izan ere, umoreari geroz eta leku gehiago eskaintzen hasiak gara. Desiotik edo beharritik izan den, hori nork daki. Ez nintzen izango esan seria yo. Politika baino gauza barreagarrigorik ez dagoelako, komunikazio politikoan aditua den Elisabet Mejutok ere barrea ere egin nahi zigula erabaki zuen. Eta kanpoan urte luzez bizitzen egun ostean, gure oholtzetan ikusteko aukera dugu orain. Lore zapaindu ditu. Eta guk ere barre egin nahi dugulako eta barre egitea serioa iruditzen zaigulako, bigarren kafera gonbidatu dugu Elisabet. Egunon, Elisabet? Egunon. Serioa da, humorea? Bai, benetan, ez nahi zai bromatan. Humorea itea serioa da, ez da gauza zaie. Ez da gauza erreza. Barka bai. Politikari aditua gainera, nigoatzen naiz Leo Basi etorri zanean Tolosara, ikastaroan botazun esaldi bat gutxi gora bera zela, gure politikarik paiazokerik egiten maituzte, guri tokantzen zaigu paiazoi politika egitea. Ez da, ona da, oso refleksio ona da. Ni politika, komunikazio politikon espezializatu nintzen, baino ez txistek ateatzeko, batzutan ateatzen dira, baino ez horregatik, da kuriosidadegatik, bizitza guztik moitun nauen gauza bakarra, kuriosidadea, bestela hilda ongo nintzen, baino bai.
Bueno, recorrido interesgarri, Elisabet, Laskaon, jaioa, hortik Bartzelonara, pentsate ikasketekin, formakuntzekin, eta han lan egiten 20 urte edo, eta bueltatu, stand-up komediarekin, uste dut Bartzelonan, ja hasi zinen horrelako bai katalanez, bai espainolez egiten horrelako bakarrizketak, eta bueltatu zarenean, ate nagusitik, ez? Mai, dena esan deikeu. Dena, venga, bota dena. Vale, ni txikitan, ni Lazkakoa naiz, da ni txikitan teatroa juten nintzen, eta nire irakaslea Mai zan. Epa! Bai. Bai, eta... Bai, de hecho, clown eta holako gauzak, clown lehenengo zea hoiek Maiekin ikasi genitun, eta nik usten dut lehenengo monologoa ikasi nona ebatxena pelukeritan zan, itxentzigun, Maiek itxentzizkigun lan batzuk itea, guk nahi genuna, nei monologok asko guztu zaizkit, betitik parre, netzako parre itea sendagarria da. Parrea da medizina natural, gorputzek sortzen dona. Eta Maiekin bere garaien, ez dakitzen denbora egon ginen, talde txiki bat ginen, baina hoxe. Eta lehenengo teatro kurtsok behakin hartu nitun, gero ja, nintzenen Bartzelona espezializatu nintzen guion de komedia puro, ez? Eta ja, da teknika bat, azkenen teknika bat ikastea da. Eta gero ja daukezun lotxa, edo ez, ni bastante lotxagabea naiz. Oain urtek dijona, urte ikusten nahi naizen dijona horrea, dijoneinen lotxak pixka bat gehiago sentitzen nahi naiz lotxa mundu hoi. Baino ez dauket, bastante lotxagabea naiz. Netzat, oso interesgarria nietzat ukitzea kable hori, ez, formakuntza, ez, gidoiak nola sortzeko, estanda komedin, eta bar, nigoatzen naiz nire garian, egiten genuenean, el Club de la Comedia sortutako programa berria San Telebistan, eta bar, eta ditzen genuen gure artean zala diktadura de la comedia. Hor dago oinarri batzuk, nun, minuturo iru parra sortarazi behar dituzula, eta badago horrelako diktadura horren atzean, eta karo, horrek asko eragiten du diskurtsoan, porque importanteena ez da kontenidua, baizik eta forma. Bat zatoz honekin, gidoien, zure ikastaroetan horrelakorik. Beida, nik egia esan fase asko pasau ditut teknika hontan. Zati, ez dut bakarrik kurtso bat, ditut usten dut 3 edo 4 kurtso. Baina badakit kurtso guztien zesaten da, baina naiz obsesiba naiz. Eta orduan, pixkat... Hasieran nintzen, diktadura de la comedia bezala ez, baino del texto. Netzako, tekstui nik idazten ona, eukibarra zeuken, eta hasieran ez dauzke, ez da remate bat, hasieran oso literala gea, komedia iken hasten geanen oso literala gea, hau da, kontatzitugu gure pajak, ez? Porque baino, hoi da. Eta gero ja, jutentzea, baitaren neurtzen, ni zen nahi non esan da, ni zen nahi non, zatik, nik zen nahi non adierazi, ere baita, zen nahi dezu kontau komediakin. Bale, parre inaraztea, baina batzutan baita zen nahi zu esan. Zure bizitza, batzutan terapia da. Batzutan gertan zaizkigun gauzak, holtza gaina amateitugu, eta antxeiken ditugu, garbitu, eta esan, bale, zuk ontazik ezu parre, orduan esan edo, azepta hukien diazula, maiten hau zula, eta oso, juten geha oso leku psikologikota, baina nahi hola guzen zaite baita ikustea. Komedia. Eta gero ere baita proba unon clown, zukin ningen itunen klase horiek, baina gero handitan nik formazio bat indet, ez detela buka, baina psikoterapian baita. Pixkat frikien naiz, ikaste asko gustatzen zait, eta sartu naiz jaleo batzutan, jogako irakaslea nintzen da igual, kazetarien naiz. Un puto desastre, esatezu, noazuatz hainbeste gauzakin, te puedes centrar, baina nik uste dena ikendola, dena komunikazioak lotzen do. Hau da, komedia komunikazioa da, irakasle izateko zea komunika hoiten dezu, kazetaritzak komunikazio puroa da, es puro. Eta esan manizuna, dentro de la formación, psikoterapia formazioen barrun ingenune baita, astebukara oso bat clown eta psikoterapia, Alain Bigno, Alain Bigno da oso paiazo, esatuko zu, mai psikoterapian eta clown mundue lotzen don bastante eminentzi bat. Hemen
Esencial, balen bino, eta bai. Bai, eta harrekin, justu, ez, gu de la dictadura de la comediatik gentozela, ez? O sea, no de la dictadura de la comedia, sino de la obsesión del texto, Alain Bignok jartzen dizkigun, o sea, jarri zigun, jarri ziten, beste leku baten, izan zala ridikuloa. Izan zala ume txikie ateatzea. Izan zala parri egiten dezula, o sea, parri egiten arazi dezakezula, beste leku absolutamente alejado del texto, alejado de lo mental, ¿es? O sea, alejado de leku oso razionaletatik. Eta horrek baita, pentsatu arazi intziten, pues que igual erabili dizket herramienta batzuk, klauneko herramientak baita, ez? O batzutan esan deate, ni holtza gainen oso kaotika naizela, zatik, etortzen dezkit idea pilo bat, eta batzutan improvisau jendet, beste batzutan tekstua lotzen naiz, baina sartzen ditutela gauza guzti horiek. Azkenen ikendetena da, ni gertan zaitena momentu enten, lo que me atraviesa, pum, lo tiro. Y me quedo tan pancha. Eta hoire bai, ez? Bai, tekstu edau, baina baita dau lan bat, osea, ez dala hain razionala, parriñarazte hoi. Batzutan atea izan du naiz oholtza eta beldurrekin atea naiz prakatako kremaiera jetxitan eukela, baina ja haudie tokak bezala. Atatzen naiz da mikrofono horren esate, ostia, kremaiera usted jetxita auketela. Eta gauza hauek edo, igual txiste batzuk ez dien sartzen, batzutan txistek ez dien sartzen. Eta hoi adieraztea, isiltasun hoi adieraztea, en plan, jode, bau ez da sartu, edo, jode, bau Madrilen sartu jentzen. Eta holako gauza horiek, exponer el silencio, ikasi ditut gauza asko, eta a exponer el silencio baita. Eta holako gauzak ez dakit enantzen dizuten mai, melio. Baina zuzaren moduan, oso ondo, esagutu zaitu gehiago, oso polita da, Elisabet. Nik pixka bat, Alain Beñoa aipatu duzu, eta egia da, bere lana askoz emozionalagoa da, ez? Eta gure irudia, gure buruetan, segurazki dala stand-up comedy, monologo hauek direla, razionalago, testua sortzen oso burutik datorren lan hori. Eta egia da azken urtetan, eta, azken bolada batean ikusten dala, horren fusioa, eta oso eskertzekoa da, publikarentzat. Bai, zati beste leku batzuk esploratzen dituzure baita. Zu, komika bezala, esan eta publikoare baita, publikokin lan, azken aldin komiko asko baita haidie, hoia da, bakoitzan guztua, baina komiko asko haidie baita publikokin lan haidien, eta sortzen haidie materiala publikokin batea, ez dakit ikusitu zuen crowdwork deitzen da, baina crowdwork lan hauek, publikokin direktamente. Eta zentu, zuk hoi nahi zuen, pues depende, depende ze nahi ezun konta, eta zure showa hortik nahi balin bazuen, baina Andy Warholek esaten zuen ez, azken denak behar ditugu, gure 15 minutuko fama momentu horiek, eta nik usten dut que se ha ido a esa necesidad concreta, de, eta en el fondo de todo, que es ama, beidatu, aita, beidatu, hemen nago, al final es... Bai, es que jutentzea berago, eta esatezu, baina nik en el fondo nahi dut aitatxok eta matxok behidatzea. Eta esatea, ze ondo, zorionak, eta da maitatu nauzu, quiéreme, viene desde aire, baita, Azkenen, arteko leku askok vienen desde ahí. Eta egoa ere bai, egoa barkatu, baina egoa ere bai, ego puntu badau, eta hor. Baina, ez da ez gertatzen, hori baita, asumitzen dugu hor daulare bai, eta ya está, sin darle más importancia a lo que tiene. Ze interesgarria, hausnarketa hori, crowdworka aipatu duzu, eta horrekoan esan zidan, hemen Euskal Herriko programatzaile batek, crowdworkak ez zuela funtzionatzen Euskal Herrian. Berari asko gustatzen zaiola eta saiatzen dela ekartzen horretan oinarritzen diren umoregileak eta beti nabaritzen duela hemen ez da atera uzuk hala sentitzen duzu? Nik crowdworka Euskal Herrin 4 aldiz barkau, 4 aldiz ez. Bai, 4 aldiz aktua duet guaindik, zatik
lehenengo, stand-upeko publikoa, osea, stand-up ez da publikoa, baizik eta stand-up-zea guaindik sartzen nahi da. Gutxinaka, ez dara, adibidez nik Bartzelonan aurreko nebaita sanon, nik Bartzelonan aktuau deiket, osea, nik idatzi deiket, eta aktuau deiket, astelenetik igandea, mikro irikik darelako. Eta orduan guionistak eta komikok juten gea mikro iriki hau eta probatzea gure tekstue. Eta nik uste dut Euskal Herrin guaindik komedia hortxe, sartzen, eta publikoa duka hori mardare baita. Zatik, stand-up komedi beste tipoa da, beste konsumo bat da, bezala. Eta baita, horre baita uste dut edukatzen egala. Komikokin, Euskal Herriko komiko batzukin baita itzein dut hoi, eta zentzuten, bai, batzuk baietz. Beste batzuk zuten du, ez ja Euskal Herrin ja sartuta daula stand-up komedi, eta jazta. Nik guaindik nau observatzaile bezala. Eta crowdworka nikin izan dut, han Bartzelonan daola, igual ez daukezunen oso tekstu zabala eta jolaste hoi, improvisatze lanakiteko ere bai, eta Euskal Herrin ez dut probau, baino, me atrevo a decir, eta hau guaintxe reflexionau dut, Euskal Herrin dau lotxasko eta mucho miedo al ridículo, nik usten dut. Euskaldune bezala baita, itzeiken. Eta hortik azkenen crowdworka da exponerte absolutamente. Eta horren aurren, igual, lotxa hoi dau, edo gaizki gehitzeko beldurre, eta hortik izan deke. Baina azkenen, komiko ginen dizuna da rematau. Si te sobras edo ez, edo justu egiten melimazea, komikok exponitu egin baizu, eta rematau egin baizu, eta txiste bat eta baizu hortio. Igual denai ez zaigu gustatzen. Eta normala da, bai. Aipatu nahi dute izen bat, hemen dela Ramper, Ramon Alvarez. Bueno, Ramon eta Periko bian nahi ziren, Periko hil zan Lakontxan, akrobaziak egiten, hil zalako, eta poioen dago lurperatuta. Ituino gintzun obra bat bera zuzenduta eta idatzita Ramperi buruz, eta Ramper berean nahi alta gero, juntzan zirko numero kentzen eta testu gehiago sartzen, eta zan Crawfordeko aitzindari bat. Berazten zala objetuk eskatzen publikoari eta bereiakin sartzen, eta, bueno, ez dakit oso pioneroa zan gai hauetaz, eta esango nukela garai hartan horrela, izen hori etzeukan, baino baziren horrelako gauzak. Zuk uste duzu ebai gertatzen ari direla Euskal Herriko humorerekin adibidez edo, que akaso igual ez daukate izen hauendik, baina aspalditikan daudela horrelako, egon direla horrelako gauzak. Ez dakit eunetik mai, nik referentzia usaten dezu eta nik ez duen ezautzen. Eta ez dakit, nik dakitena da, geroz da komiko eta komika gehiago haitiela teatzen hemen Euskal Herrin, eta hoi crowdwork edo lan noi, stand-up lan noi bestela, ez dakit, bai. Seguro, gongo, ez dakit, ikerketa polita esan daiteke, ikusten, ze komiko ditugu, horren atzean dagoena, ze ikusi dute, inkluso bertsolaritza, ez dakit, seguro, beste esparroetan ebai egon dala horrelako, ez dakit, horrelako puenting. Bai, guain esan dezula, bertsolaritza azkenen da, improvisazio lan, flipantea, ni iruditzen zait, kapazidade mental hoiek nahi miresgarrik iruditzen zaizkit. Eta hortaz aparte, bilatzea dena, tema, ze bota bazun, iruditzen zait increíble. Eta hoi pura improvisazion da. De hecho, uste ikasketan bate ondala, bertsolaritza mundun nola funtzionatzen duten sormen prozesu horiek, Uste ez naiz goratzen, baina me suenak ikerketan bate ondala horren ingurun. Multzen da neuronetan eta barrez. Bai, musonago, bai. Ez dakit, baituzu itzorduk edo, ez dakit. Nik ikusi dut bat. Nik ikusi dut bat, Tabakalerako kluban, Otsailean, Daniel Galdaerarekin,
Gehiago konta dezakezu, ez dakit sarrerak jada salgai dauden, ez dauden? Bai, sarrerak salgai dare, usted Kutxa Fundazion darela, hola, link bat dau, usted Kutxa Fundazion daula baita linka, bakarrizketa saioak imarditue urtari joson, dau Mani Sastigarra gare bai, ezakit ikusi zuen, Danele bai, Danel Galdara ere bai, guain buruzai naiz, Mani Sastigarraga debakoa da, ni ikusi dut eta oso nada, ezakit ze egunetan daun baita goi, ezakit. Baina, bueno, hor gare komiko eta komika batzuk, eta inbarritu ez zikloko ez dela, eta tabakaleran. Gero ere baita, ez da, konfirmauta, baina igual maizpiden urrengo 27, urtarriako 27, bai, eta urrengo aste nik Bartzelonan aktuatzen dut, bueno, bi open, justu lanegatik jumarra dauket, eta dauzket, azkenen urte asko mundu hontan, eta dauzket laguneko openak dauzkela, eta dauzketenak, eta bi open inbarritut segido egun baten, eta baino ia Bartzelonan. Eta guain Euskal Herri noi, maizpidekoa, 27koa, baino ez dago, botatzen nahi naiz, eta ez dago 100% konfirmauta, así que mesez, ez moitu, ez jun, ez moitu, baino konfirmauta dauna da Otsaiako 26, 8etan Tabakaleran, bai. Eta hor, ordu erdi ingo ditugu Daneleketanik. Ba, Elisabet Mejuto, jarraituko du gertutik, aipaturiko agenda guztia, finkatuta dagoena eta ez dagoena ere bai, ez geratzen den maizpideko kontu hau, baina agurtzeko orduare badaukagu, mila esker guretzat tarte hau hartzeagatik, eta hartuko dugu, bigarren kafe bat, aurrez aurre bada ere, laizter, berandu baino lehen. Bale, zuei mila esker baita espazionekatik eta merezea, entrevistagatik. Ez da zer, zaindu asko, Elisabet. Berdin, aio, ondo segi. Errepida biluziatan aurrera goaz nahi gabe. Atzeko leiotik kantuz, la zer datorren jakin gabe. Hortzi munga gure aurrean, minutuak ez du segundurik galtzen, iesean gabiltzen dean, denborak ez baitu egunik barkatzen azken. 19 minutu eguerdiko 12etarako entzuleok, eta oraindik azken txampa honetan beste gonbidatu batekin egingo du hitzordua segituan, Jorretako liburutegiraino egingo baitugu salto. Aurreko ostiralean ere aritu ginen euren inguruan, eta gaur eurak gurean izatean egin. Bazterretan gordetzen. Joseba Sarrion handiak ezin zuen Gloria Fuertesen Pienso mesa y digo silla idatzi. Lewis Carrollek ezin zuen Ormazabalen esango dizut behin entzunez nuena, gutxi daukana baino behartxoago dela, asko behar duena idatzi. Astrid Lindgrenek idatzezaken pipikaltza luze, baina ez Mariasun Landaren galtzerdi suizida. Eta Roald Dahlek noski, denak izan direla, Jurretako udal liburutegiko esker oneko jardunaldietako protagonistak. Minutuak ez du segundurik galtzen, iesean gabiltzen dean, denborak ez baitu egunik barkatzen. 8. edizio izango da hau eta protagonista Roald Dahl. Urtarrilean zehar hainbat jarduera egingo dituzte Matilda edo Charlie eta Txokolatezko Fabrika bezalako liburu historikoen egiaren literatur ondarean sakontzeko, eta guk gehiago jakin nahi dugu honen inguruan, beraz Ziortza Onaindia gonbidatu dugu bigarren kafera. Egunon, Ziortza? Aupa, egunon. Zer modu zaude? Ondo, oso ondo. Eskerrik asko Roald Dahl kontutan izatearren eta honen berri emotearren beste behin. 8. edizioa da, hasi zinaten, duela urte batzuk aipatu ditut nik, omendu dituzuen idazleak. Lehenengo galdera da, 8 urte hauetan zer ikasi duzuen?
Ba, izugarri. Izugarri, eta oraindik pentsa zenbat daukagun ikasteko, ezta? Hilabete bat hartzen dugu eta gure bibliotekako ohiko egitarau guztia egile horretara moldatzen dugu, ezta? Horretarako, egileak ere, egitura horretara hor sartu behar da, ezta? Eman behar du. Orduan, orain arte egindako guztiakin, pilo ikaragarrik hasi dugu, eta beti, saiatzen gara, alde batetik urte baten hartzen dugu idazle literaturako idazle unibertsal bat, eta beste hurrengo urtean beti euskal literaturako idazle izatzen saiatzen gara. Bueno, aipatu dugu, Roald Dahl dela aurtengo protagonista, mai, ez dakit zer esan dezakegun Roald Dahlen inguruan, nik ez nekien nola definitu eta hemerotekara jo dut pixka bat bilatzeko eta topatu dut, sekulako kritika polita, egunkaria, itxi zuten egunkaria zenan, kritika bat idatzi zuen, orain kazetariaren izena ez da torkit burura, baina esaten zuen, Roald Dahl idazle oparoak besteok ametxetan baino bizi ezin izan ditugunei hitzarrik eusteko gaitasuna izan zuen. Eta iruditzen zait oso ondo borobiltzen duela zer den Roald Dahl, ez? Badela ametxen mundu hori, gaur saio hasieran hainbeste aipatu ditugun ametxen mundu horretan, bizirik egoten zekien pertsona bat. Alaxe da, pasan azten hitzeun Rodari buruz, askotan hitzeu Rodari buruz, Rodari fantasiara baldin bada, esan dezakegula mundu oniriko horretara edo ametxen gana. Ez dakiz ziortza doz dago, bado, eta gero askotan jendeak ez daki, baina aipatzen badegu Gremlins edo Matilda, edo txokolate fabrika, edo hainbeste eta hainbeste zine produktuak edo telebistarako produktuak horren atzean zein dagoena ikusita, ez dakit, azpimarratu behar da figura hori, ez? Bai, hori da, gure imaginario horretan danok ezagutzen dugu Roald Dahl, naiz eta ez jakin bera dala guzti horren atzean dagoena. Eta gainera, egunotan bizitak eta egiten ibili gara aurrekin, eta hori da, denek ezagutzen zuten Roald Dahl, edo Roald Dahlen pertsonairen bat, jakin barik bera zegoela hor orduan, nola egiz, ez egin gorazarrea, hain emankorra izan den egile honi, ez da? Nik aitortu behar dute, Rodarirekin daukat, zaletasuna edo Dahlekin, daukadala urretako liburutegiarekin. Urtero antolatzen duzu ekimen hau, beti aipatzen dugu hemen nola edo ala, Mireiarekin edo Amaiarekin, edo beste Perukin edo lagun batekin. Eta izugarria da nola dekoratzen duzu, ze implikazioa, zenbat lan dago horren atzean, ekintza adin guztietako, uste dut egiten duzuena erreferente hutsa da beste liburu tegientzako, eta beste kulturera gehientzako, beraz zorionak eta hori aipatu behar da ere. Eskerrik asko, egia esan, baina ez da ezer aparteko hori nahi dut esan, biblioteka publiko guztion helburua eta erronka izan berdalako informazioa eta irakurzaletasuna publiko orori bermatzea. Orduan, biblioteka publiko erronka nagusia da hori, publiko oro daukagula, adin, tarte eta premia guztietakoa, orduan, gure erronka hori da, nola egin, denetara, denei eskaintzaz zabal bat eskaini ahal izateko. Orduan, berez hori da gure eginkizuna eta, saiatzen gara, ditugun baliabideekin eta, lanari maitasuna jarriz, hori egiten, gure lana besterik ez. Esan dugu, urtarrian zehar hainbat hitzordu daudela, baina egitaraua aletu beharko dugu baita ere. Urtarriaren 15ean gaude, badakit azkeneko egunetan, helduen irakurketa kluba izan dezuela, aurren irakurketa kluba ere izan dezuela, orduan urrengo hitzordua, urtarriaren 20ean egingo duzuen mai ingurua izango da, Roald Dahlen literatura lanaren inguruko mai ingurua. Hemen abisatzen duzu, aldez aurretik izena eman behar dela, baina konta diezagukezu zertxe bait gehiago mai inguruan? Hori 20ean bertan ikusi beharko da, ez da? Batez be Mireia Delgadok eramango du mai inguru honen, berez berbaldi bada, lagunen arteko berbaldi bat, eurek hizlariak euren artean ezagutzen direlako, eta Roald Dahlen zale amorratuak direlako, ez da? Orduan Mireiak Peruri
Peru Madelenari eta Lore Agirrezabali proposatu zien mai inguru honetan parte hartzea eta zorionez, onartu dute eta hemen izango gara, ea zer gehiago ikasten dugun Roald Dahlen inguruan. Roald Dahl berez, haur literatura munduan ezaguna da, baina berez helduentzako idazten hasi izan, ezta? Eta horri esker, egan bakarrik liburuari esker, ezta? Bere hegazkin pilotu izan zeneko esperientzien ondoren, izandako arrakastaren ondoren, hasi izan benetan aurrentzako idazten. Hortxe lehenengo itzorduan, nolabait, lehenengoa aurrera begirakoa esan dugu, aurreko 2 egun hauetan ere, urtarrilaren 13 eta 14 irakurketa klubak izan direla, heldu zein gazteentzako, baina urtarrilaren 20an, Mireia Delgadok, azaldu dugun bezala, ez berak pixate gidatuta edo, Peru Magdalena eta Lore Agirrezabalekin izango den, aurre inskripzioa behar duen, olako mai ingurua izango dela arratsaleko 6:30. Haren biharamunean, urtarrilaren 21an, paperezko egoak aurren irakurle klubean, eta hemen ere, ipatu dugu ez, paperezko egoak lan honen pixua bera ziortza, haren inguruan osatuko duzue, nolabait beste itzorduri. Bai, hori da hor, datorren astean LH Bost eta Seiko gaztetxoek Azarra seria liburua komentatuko dute, Peru Madalenarekin, dagoeneko LH Iru eta Laukoek Akotrot komentatu dute, eta gu ere bibliotekatik, herriko ikastetxeari, maiztegi herri eskolari eskaintzen dizkigun irakurle klubetan, ibili gara atz miragarria komentatzen, eta geratzen zaigu, Matilda izenekoa komentatzea. Baina batez ere hau lanketa aurrekin egiten den lanketa izugarria da eta gero jasotzen den frutua ere horrela izaten da. Eta ipatu duzu Matildaren zatitzordua ere baduzu, ez da nolabait programaziotik kanpo geratuko ziortza. Esan digun Matilda ziurrenik, eurek behin da sarritan azpimarratzen da, Matilda izena behin da gehiago urtetzen da, eta, Matildak zer esan handia dauka, orduan, bai nagusi eta bai aurrentzako programatu da Mireia Delgadok prestatu duen ipuin kontaketa edo ahosko narrazioa. Orduan, hau urtarrilaren 30ean izango da, jardunaldiei bukaera emoteko, bukaera borobil bat emoteko, eta honek ere, aldez aurretiko izen ematea eskatzen du. Matilda berezia, Matilda asko, denok izen barko ginelako pizkan Matilda, ez da, eta, honekin guri da borobildu, urtengo jardunaldien, Ni irrikitan nago, porque badakite Mireiak prestatu dula saio bat umentzako, beste bat helduentzako. Gai berdinarekin, Matildarekin, baina seguro que irakurketa ezberdinekin edo matiza ezberdinekin. Claro, bai, hori ziur baietz, bai. Mireia izagututa ziur baietz. Eta, Matilda berez, ni orain momentu honetan irakurri dut, orain dela egun gut, eta benetan gozamenerako liburua da, ez da? Galdu dugu momentu batean ziortza, konexioa ordantzan dabilkigu, baina ziortza kontatzen ari zen nola gozatu duen, ez? Matildaren berrirakurketa hori, eta justu hortxe moztu zaigu, beraz ziortza berreskuratu dugu zurekin lotura, ari zinen aipatzen Matildaren irakurketa hori duela gutxi gauzatu duzula berriro. Bai, hori da, eta, asko gozatu dudala, ez da, Matildak matiz eta ertz eta erpin asko dituelako, eta, saiotara etorri olduko, edo beste barik nahi duen, benetan gozatzea nahi duenak, humoretik, eta, errebeldia puntu horretatik, gomendagarria dela oso, Matilda behin da berriz irakurtzea, bizitzan zehar. Hori izan daiteke beste osagai bat Dahlen literaturan, ez? Biurrik, atrabentziak, beti irreverentzia hori bere pertsonajetan.
Karo, berak, hor, bere bizitzan zehar, ez da, ikertu aldi zen dugunetik, hor ikusi dugu, alde batetik, bueno, bera disleksikoa zan, orduan, garai harretako Ingalaterrako hezkuntza sisteman, pentsa, zelako ondorioak izan zituen, ez da, zema zigor pairatu behar izango zituen, eta hor, oso txarto pasatu zuen berak haurtzaroan. Orduan hori, gasolina bezala izan da bere literaturan, ez da? Orduan, aurrei eman dien poterea eta ahalduntze prozesu, ikaragarria izan da, heldu Petral eta Ergelen aurrean hor literaturaren agertzen da, oso presente dago, ez da? Bere bizipen hori, nola erabiltzen duen, aurre literaturaren bitartez, aurrak alduntzeko. Lehenengo Juri, aipatu duzu, sarreran, hemerotekatik tirata esaldi bat, Roald Dahl idazle oparoak besteok ametsetan baino bizi ezin izan ditugunei, hitzarririk eusteko gaitasuna izan zuela. Topatu dut, Edorta Jimenezen iruzkina izan zen hau, Euskaldunon egunkarian, 1986an egindakoa, Edorta Jimenez idazleak egindako kritika eta azterketa hori oso interesgarria da. Joan den ostiralean Alain Agirre idazleak esan zigun, bere azken lanean Roald Dahl eta Jani Rodari helduleku ezinbestekoak izan zirela, eta uste dute oso bi belaunaldi ezberdinetako bi euskal idazlek mai gainean horrelakoa jartzen dizkigutenean, erakusten digutela euskal literaturan ere zenolako pisua izan duen Roald Dahl berak, eta nola literaturatik haratago, mai kontakizunean, ahozkotasunean, ipuinetan, fantasia, Rodari askotan ere egotzi diogun fantasia espazio horretan, Roald Dahl berak ere zenolako pisua izan duen, ez? Esango nuke, kontalarien artean bi izen horiek askotan agertzen dira, ez? Bai Rodari eta bai Dahl. Motibo ezberdinetakit eta aldi berean motibo berdinatik, ez dakit, itxasargiak direlako. Leheno aipatu dugu, ez? Igual ez dakizu norena den obra hau, edo ez dakizu hau berak egin zula edo eragina izan zula, baina gure imaginario kolektiboan txiki-txikitatik hori sartu da eta gure sorkuntzatan ikusten da. Ez dakiz ziortzat zer dio soni buruz, kontalarien erreflexioa. Bai, hola da, hori ikusi du gainera liburu lanketa hauetan, ez da gaztetxoekin eta umeekin ibili garenean egiten, eta gero nagusiak ere, helduen irakurketa klubean irakurri dutenean, bere balore hori eman diote, ez da Roald Dahl, askotan aur literatura gutxi ezten dalako, eta gero benetan, zuk esaten duzu moduen, ipuin kontaketa munduan eta hori literatura imaginarioan baldin badago, denon literatura imaginarioan, berezko pisu eta garrantzi hori daukalako da. Orduan, nola ez? Hau horrela da, eta behintzet, orain maiganeratzeko aukera izan dugu, eta izena jartzeko. Eta kable gorri bat ukitu behar badute bai, guaindala urte beteo pare bat urte, atera zala zensura hori, Roald Dahl, berrinterpretatzen bere testuak, hitz batzuk aldatzen, eta gure artean baziren opinio ezberdinak, bai, aitortu behar da. Baina, bai modu batez edo beti Roald Dahl, beti artista hor gainen dago, eta bere lana ezin bestekoa. Aipatuko nuke, agurtze aldera, Guardia Kamabiako zubueltan ditugula, imaginario aipatu duzuzuk mai, gure imaginario kolektiboek mundu ikuskerarekin eta iruditeria batekin ere badutela lotura, eta kaso aipatu gabe utzi dugu badagoela, ez? Jardunaldi hauetan, Roald Dahlen inguruko honetan, lehen hezkuntzako aurrentzako alako ilustrazio tailer bat, eta uste dut, hemen Ondiz Mendizabal eta Amaia Egidazuren bidez egingo den lan honetan, badagoela ere aukera bat, literaturara, kontakizunera, fantasiasko espazio horietara, adierazpen artistikoaren bitartez heltzeko aukera, eta bide batez uste dut saiakera bat, ez da ziortza. Noski, gainera hor, Roald Dahl eta Quentin Blake, ez da hor batera doaz, orduan bere iruditeria bat guztia, istorioak, eta irudi bat, ez da Matilda pentsatzen dugu, deno daukagu Matilda bardina, edo atzmiragarrian, neskatuaren irudi hori daukagu, ez da, orduan hori lagunduta doa, eta balio erantzia ematen dio honi, orduan, pentsa, honek nola laguntzen duen, eta ziur nau, ilustrazio tailer horretan, hori horrela, Roald Dahl orokorrean landuko duten hortan, pertsonaiak ere, hor berez irtengo direla.
Ziortza onandia, mila esker gaur gurekin tartea bartzeagatik, zorionak berriro ere, Jurretako liburutegiak urrengo egunetan, eta azken egunetan, dagoeneko martxan dalako, Roald Dahlen inguruko eskerraneko jardunaldi literarioa hauek gauzatu, eta gurean kontatu eta aletzeagatik, mila esker eta laizzer arte Ziortza. Eskerrik asko zuei. Ikusten ditut biarrai aparrantian olatu. Eta entzuleo guk Momo eta beste izaki batzuk elurretan proiektutik, kantu txau, ikusi, makusi, mundu imaginario, fantasia, aurren eta helduen literatura, denen dantza horretan ibili gara azken minutuetan eta doinu hauetan ere agurtuko gatzaizue. Mai Gorostiaga Pozo datorren ostegunean, ohiko moduan, urtea normal martxan hasi da, beraz ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko. Placer bat, beti bezala. Goiuri Zarandia, bihar arte. Bihar ostira oraindik. Ez da izaratik azte buru usaina kutsu hartzen nion nik gaurkoari, baino ez oraindik biharkoa geratzen zaigu astea behar bezala agortzeko. Entzuleok, bihar hemen izango gara, goizeko 10:05, Oiana Maritorena bidelagun, eta plazer baduzue, kafea zuekin gustora hartuko dugu orain, informazioaren txanda hementxe naiz irratian. Ondo izan, bihar arte! Keep calm and bigarren kafea.